Idiazabal gaztaren sasoi berria hasi eginda edo ofizialki bihar egingo du Napardin. Gaur Jose Mari Ustarroz, Idiazabal gaztaren lehendakaria dugu gurekin, xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, bueno, lanpetu xamarra egun hauetan, horrelako zerbait egiten delarik, baina, bueno, bai, pozik, denboraldi berri bat hasten delako, eta, bueno, gure gaztakileak eta artzainak, berriz hasten dirilako, beren usta jasotzen. Bai, hori da, hemen daukagu emaitza. Emaitza garbia, bai. Usain gozoz eta gero zapore gozoz dudari gabe. Bai, orain bere momentu gorena dela esan daiteke? Bai, hemendik aurrera. Begira, gure gazta esne gordinaz egina daulako, ardilatxaren esne gordinaz egina delako, behar du gutxieneko 60 egun 2 hilabeteko sendakuntza. 2 hilabetekin dudari gabe ataraiteke merkatura eta jandezakego. Baina bere egitako nortasuna eta Idiazabal gazta bati eskatzen diogun zapore berezi hori 3-4 hilabetetik aurrera. Orduan, hemendik aurrera. Hemendik iraila beti arteo egongo da, nik uste modu hoberenean. Dastatzeko, gozatzeko, eta bueno, honen ondoan ardotrago bat edo Bai, laguntzeko. Bai. Espiritu aposteko. Hori da. Dastatzeko orduan momentu bikaina eta izan ere ekarri duzu hemen dastatzeko, balorazio on bat egiteko paperak. Bai, zer da kontutan hartu behar dena? Esan duzu usaina dago, testura... Bai, lehenabizi, hau dastaketako fitxa ofiziala da. Bueno, 8 parametro ditu 4 bistazkoak, hemen ez dago ezer esan beharrek, forma guzia, proporzionatua, ongi egina dagoela, eta gero, behin ebakitzen dugun garaian, begira, ebaki behar da, gaztari atera barzaio horrela zati bat. Lagun, bai. Bai, forma ere baloratu egiten da. Bai. Ez du izan behar... Forma azala... Bai. Begira, hau da, atare behar zaiona gaztari osoa daun garaien, sekula ez moztu erditik, eta hau berriz frigon sartu, babestu ongi elehortu ez dadin, filma batekin edo zerbaitekin, eta honi itxoin bere temperatura hartu arte. Bueno, orduan, forma eta neurriak ikusi ditugu ona daudela. Gero, bai garrantzitsua da, barrutik hau bezala egotea. Azala, mia egotea, txukuna, ez oso iluna, proporzionatua ongi, eta begiak baditu, baina oso ongi banatuak eta die begi mekanikoak, egitako begi onak dauzke. Bueno, orduan zer egiten dugu, bere temperatura ailegatzen den garaien. Eta hori nola jakin dezakegu? Bueno, begira. Frigotik ateratzen dugularik olako zati bat, hau mate izaten da, ez du dizdirarik. Bueno, hemen utziko dugu hau, eta hemendik ordu terdi gutxi gora bera, hau dizdiratxu jarriko da. Orduan egongo da, 18 gradutan. Gero izardi kantxo batzuk bezala ateratzen bat zaizkio, orduan pasatu da temperaturatik, gehiegi beroatua dago. Hau, dizdiratxu jartzen delarik, orduan dago ongi. Kentzen diogu azala, bastarreko azala, eta gero ikan ditugu horrela 6-8 milimetroko kuña. Eskerrik asko. Bueno, orduan hau hartu behar dugula eta zati hauk ez egin 8 baino handiagoak. Laurdenekoak handiegia dire. Beti dena hola gaztan berdinak egingo ditu, baino 8 baino handiagoa ez egin hau. Bueno,
Orduan, lau parametro hauek die oso importantiak. Bistaz, ikusi dugu dena ongi dagoela. Eta usaina iristen da ere. Hausten dugu horrela, eta puskatutako, hautsitako bi zati horiek, aurpegi horiek jartzen ditugu zurretako zulan parean. Orduan, egin dugu, haize hartu, motz-motzean, baino segido, orduan, zer ezagutu behar dugu, esne evoluzionatua, zengatik honek, sendakuzan bat badu eta fermentazio txiki bat egin du, baino garbia. Hemen ez dago inongo produktu kimiko edo okoiloko edo da garbi-garbia. Orduan, hori onartzen badugu, kasu honetan bezala, dago zoragarri, orduan, iten dugu, agoan sartu, puska bat, hortzakin pixka bat hautsi, eta hor behar dugu pasta fin bat bezala. Hau, desegin egin behar dugu hor agoan. Orduan, agoan, usaina ebotatzen zuen bezala, garbia da, zapore garbia du, ez da gazia, ez da gozoarez, zeratik gozoa, gozotasuna eta gazia behar du ekilibratua. Horeka lortu da. Bai, hoi da, gazia balin badago, sinale gatza gehiegi eta bestela ez balin badu, edo beste arazorena balin badago, horien sentitu behar dugu, hau, azukrea bota diote. Bueno, hori ez da ona, hori ekilibratua izan behar du. Orduan, agoan gozoa da, oso gozoa, bai, legun hor, gero retronasal esaten zaio, zuhoretik barna ere sumatzen dugu lehen kanpotik usaitu dugun hori ton hori bera. Bai. Eta inbehar duguna irentzi. Eta irentzten dugun gehien, urrengo ozkain bagenio lehen, inbehar dugu analizatu zer goraintzi bihaltzen digun. Hori oso interesgarria da. Orduen nolako izan behar du. Usainan eta zaporean hartu dugun modu garbi horiek, eta gainera hor agoan, ez agoan, baizik, eztarrian ja sartu dularik luze eta gozo mantendu dadin. Hori da gazta honen ezaugarriak. Honek orain balauzka beste hilabete bat edo beste bi hilabete gehiago, orduan ja haiek nortasun eta zapore sendoagoak idoko luzke, baina dago garbi eta onona, Bai. Bai, fan dezaket. Bai. Eta hori, gure gaztak du holako bikor edo granulosidade fin bat. Gure gazta ez zaitzu itxasi behar. Ez hago zapaian, ez horten dan, hori egin behar du desegin. Hori gure gaztaren berezitasun bat da. Eta hori, iresten dugularik, mantendu denbora luzean. Nik jarriko nioke zer datu bat, borobila. Zapore eta dena borobila. Eta bueno, horrelako zenbat gazta dauzkagun momentu honetan kalean. Eta nola lortzen da horrelako gazta bat? Zein da prozesua? Bueno, prozesua lehendabizi hartaldea ongi kasoen, dana txukun mantendu, dana garbitasuna, esne hori, esne atera ardiari, eta, bueno, ez denbora gehiagi iruki hor gazta egin gabe, gutxieneko, gehieneko esaten dute 70
12 ordu, baina, bueno, 24-26 orduko gehien, ongi mantendua, gero, gatzagia jarri, eta dauzken zera guziek, parametro guziak ongi bete. Temperatura, pH-a, danak neurtuta oso ongi daude, eta gero sendakuntza egiten duelarik ongi mantendu. Bere temperaturan eta bere ezetasunean ongi. Eta gero, begira gauz bat, honi ez zaio botatzen gatza eltzeari botatzen diogun bezala. Hau, gatza ematen zaio gero horrelako piszinatxo batean, ur gaziakin dagoen piszinatxo batean. Zergatik, gatza beak oztopo egingo lioke gatzagia hartzekoan, mamitzekoan. Orduan, mamitzen da, pentsatzen da, eta gero sartzen da hori, eta badakite zenbat denbora egon behar duen. Bai gauz bat, komenigarria da jakitea, begira, gure gazta guziak badute zenbaki bat. Gure kotxeak daukan bezala bastidore zenbakia, hauek badaukate. Zenbaki honen bidez gu badakigu norek egin duen gaztau, zer egunetan eta zenbat gazta egin dituen egun horretan. Honeako eta txarreako, baina trazabilidade osoa. Kontrola eramateko. Oida, jakiteko, egon daiteke arazoren bat, edo esan, zu, nik nahi ditut lote hontako gazta guzian niri gorde. Orduen badakiguz zenbakitera gorde behar ditun. Hori, identifikatu, eta gero, hori, plaka kaseina hori, eta etiketa, eta gero kontraetiketa esaten zaiona holografikoa. Hau, diruaren paper bera da. Eta, honen bidez, identifikatzen dugu Idiazabal gazta bat dela, eta egitan ongi kontrolatua dagoela alde guzi edo, trazabilitatea, kalitatea eta denak. Idiazabal gazta gainera Euskal Herriko simbolo bat da. Gure ikur bat da. Begira, ni egon naiz, 3 egunez gourmet ferian Madrilen, eta, esan, gazta, Idiazabal gazta zegoela, ja jendeak esan ez bera, hori beste gauz bat da, baina oso jende gutxi da ezagutzen ez duena, entzun ez duena, ia ez dago inor, horren ez du eskeirik izan dastatzeko, eta, postu da, han ikusi duen gareien, dastatu zezakela. Arrera, baina, ia, hola, agurra iteko moduan. Oso, Eta, hau mantendu behar dugu egitan, eta Euskaldun baten dako, Euskal Herriko persona batek, hemen, sari bat egiten badu, saritzen badu gazta bat, ongi geldituko da. Baina saritua hemendik kanpo balin bada, gauz gutxirekin geldituko zara gazta batekin, gure gazta batekin bezain ongi. Hori nik badakit ongi, tokatu zaidalako, hainbat eta hainbat sari egitea komerzial lanetan ibili naizelako. Gainera, hori Euskal Herrikoa ez bakarrik hemen egiten delako, baizik eta hemengo baliabideekin, jatorrizko izendapena du, eta ardilatxa da bere simboloa ere. Izendapen batek, denominazio batek 3 hanka ditu. Bat da lurraldea, eta gure lurraldea ongi definitua dago. Eta jakin ez dagoela 2 lurralde berdinek munduan. Esango dizu, hau bezalako toki bat ikusi dut, zuk horrela ikusiko zen, baina ez zan berdina. Gero, hemen zer daukagu, ardilatxa. Hemengoa bakarra da, ez dago hemendik kanpo, badu bere iztasunak, horren esnea. Eta esne gordina zegina, eta hemengo modu batean gure kulturan barnean dagoen gazta bat. Hori hemendik kanpo egin ezinekoa da. Eta, orduan, eta baloratu, hemendik kanpo sartzen dizut. Esklusiboa da. Bai. Eta prestigioare handia, bai.
Bai, hori, azkenean kalidadea da, atzerrian edo kanpoan aitortu izandakoa, eta esaten duzun moduan, bakarrik hemen egin daiteke, ez dago besterik. Bai, hemendik kanpo ez daiteke egin hau. Gazta izango da, de acuerdo, hemen egiten dena, baina Idiazabal gazta ez da izango. Hemen bakarra egin daiteke, eta hortarako gaude konseilukoak hori kontrolpean edukitzeko eta inork egin behar ez duena ez egiteko. Eta gainera, tradiziora lotutako prozesua da, esan duzu, lehendabizi hartaldeak daudela, abeltzaintza lana hor dago. Bai, eta ere bere garaiak dute animaliek. Bai, hori, lotuak daude, udaberriakin lotuak daude. Orduan, udaberria etorri binolen umetu eta arkumeak kendu behar zaizkie. Eta gero, belar hori eta belar horiek idortu edo lehortu arte, orduen ematen du bekiena, esnerik onena, ardia ongi egoten da, eta ematen duenare bai, eta zainare bai. Eta gero, opor txiki batzuk hartu behar ditu, gero udatzenean, hilabete pare bat edo, oporrak, eta gero ja berriz estali eta umetu behar dire, bai. Hori da gure prozesua. Bai, ardilatxak, urte osoan zehar ematen dute esnea? Ez, hori esan dut, demoraldikoa da, eta beren demoraldia da, gutxo gara bera, urtean lehendabizikotik, urterdia, uztaila, abuztua, segunetan noiz erditu diren, modu hortara. Ez dela bakarrik esne honena, baizik eta ez da ez dutela beti urte osoan zehar ematen, baizik eta hori. Ez, bueno, jakin behar dugu, kanpoko egoerari lotuak daudela, horregatik da gure lurraldea eta gure klima, noiz eman behar dute udaberrian, belar ona eta goxoa dagoelarik, eta gero berriz indar hartu beste denboraldi bat hasteko, bai. Orduan, orain hori, zuen sasoia hasi da edo hasiko da ofizialki bihar Napardin? Bai, hori nahi dugu, bentsat adierazi, gaztak hor daudela kalean eta dastatu egin behar ditugula. Eta jende asko egongo da hor irrikitan, ez? Gerturatu egin zaizue jendea? Bai, talde eder bat elkartzen gara, gero komunikabideak dudario ez, zu bezala komunikabideak ere oihartzuna ematen diozue, eta jendeak mugitu daiela, eta badakigu gure gaztak eta gure inguruko gauzak erosten baditugu eta dastatu inguruko bizia mantendu egiten dugula. Mendialdeko abeltzantza eta nekatzaritza mantendu beharra dugu, eta nork mantendu behar dugu, guk, hori dudari gabe. Bai, arriskuan dagoen bizimodua dela esan daiteke, ez? Bai, Europa guzian arazo handia dago, eta hemen gutxiena gainera, hemen erleboa, hemen dago Europan altuena, baina alda ere nahiko problema dago, eta Frantzian ere esaten dute arazo handia daudela. Hemen hartzain eta gaztagile gazte asko ari dire sartzen, eta berriz ere badakigu badaola beste talde bat, joan den urtean uharterakin hartzain egunean, bederatzi gaztagile, gazteak gainera, omendu genu zen, hau erabakizutelako bizimodurei eta lan hori hartzea. Eta, baina, gut danok mantendu behar dugu eta lagundu behar dugu hauek erosten eta dastatzen. Eta gero, aldundiak eta beharko luteke lehendabiziko bi urtetan mutil bat, neskak ere badire hasi direnak nahiko gazteak, eta lehendabiziko bi urtetan lagundu behar zaie, aliketa dana prozesu guzia, makinario guzia movimenduan jarri arte. Bai, esan bezala ez delako egun batetik bestera egiten den zerbait, baizik eta urte osoko lana da.
urte osoan hartaldea mantendu behar da. Bai, eta gero, zuk hartzen duzu gaur hartalde bat, mantendu behar duzu, gero umetu gazta egin eta saltzen hasterako, 2 urte joaten zaizkizu, hor lagundu egin behar zaie gero aurrera atera daitezen. Eta, bueno, espero dugu hori egitea. Nabari du Europar komunitatetik eta gobernuak ere, pixka bat, kontzientziatzen ari direla, beharrezkoa dela hau mantentzea, bestela, egun batez, kalekumea bakarrik geldituko gara. Bai, tokiko ekonomia delako, baina gainera tradizioa, hemengo izaera azkenean, hemengo... Bai, gure ikur bat da, eta, bueno, hartalde bakoitzaren onduan, badago lanpostu bat edo bi, eta hartaldea eta gaztandegia balin badago, beste 2 lanpostu fijoa die. Eta horiek ez dute hemendik alde egingo, horiek ez dira deslokalizatuko orain esaten den bezala. Lurraldeari lotua daudelako eta izendapena ere lurraldeari lotu delako. Gure izendapena ez daiteke hemendik kanpo eraman. Bai, jatorrizkoa da. Bai. Hemen atzekaldean fitxa hauek banatuko dira bihar, pentsatzen dut, biharko hitzorduan. Joaten garan toki guzietara banatzen ditugu fitxak, jendeak beti esan dugu, eta fitxa hauek etxera eraman zeratik, ez bakarrik gazta, hainbeste produktuaren dako balio dute. Hor jarria dauden parametro horiek jaki gehienen dako balio dute, hori dudari gabe. Eta gardentasun osoz azaltzen da dena, nolakoa den ganadua, lurraldea, esne... Bai, azkenean zein den prozesu, zer dagoen atzean? Bai, eta gainera hori prozesuan, gazta egiteko prozesuan temperatura daiteke 18 gradutik pasa. Horrek zer esarei du, lurraldeak, belarrak, janak, abereak beak ematen dion zapore edo bereiztasun hori mantentzen dela garbi. Hau, pasteurizatu edo egingo baino, edo termizatuko baino, galduko luzke bere nortasunak eta jarri beharko bainoko zerbait, beste, ezagizer, baino beste nortasun bat ez. Hau, gatzagia, alden guzietan Axuriaren gatzagia berarekin, eta hemen ez dago besterik, orduan, gazta bakoitzak dauka bere lurraldeko olako erdeaz matizez esaten zaio, bereiztasun horiek mantentzen ditu. Bai, dagoena da zuen bihotza hor jartzen duela, le ponemos corazón, bihotza jartzen. Dudari gabe. Zuen lana, bai, eta Artzainak, gaztakileak, eta hau bultzatzen ari garenak, dudari gabe. Hori da. Eta orduan, orain ze nolako sasoia izango da orain hasi egin dena? Orain saltzen ari dire ongi, hasi dire saltzen, gero feriak ere hasten dire, momentu honetan, atzo izan zen feri bat Idiazabalen, eta bar, guarten hartzaien egunean, Ordizin, hainbesteko tokitan, eta, lehiaketak ere bai, morbo pixka bat jartzeko gauzari, eta, ongi. Joan den urtean, egin di gure izendapenak babestuta, egin dire 9 milioi litro esne inguru prozesatu dire. Eta horietatik atera dire, 1.300.000 eta 56.000 kilo, 1.356 tona gaztak. Orduan horiek, saldu egin behar dire, eta kamarak ustu hurrengo denboraldia sartzeko. Baina saldu egiten dira. Bai, orain arte ongi ari dire saltzen, eta, pentsatzen dut, dator hurrengo denboraldia ere baikorra izango dela, ona izango dela. Bai, motibatuta kasi zarete behintzat, orain Madrilen jasotako iritzi horiekin, ez? Bai, oso garrantzia handikoa dira, jakitea hemendik kanpo orduan,
inalakin behar ditugu, hemendik kanpo ere zabaltzea eta saltzea. Bai. Argi gelditu dela ez duzuela beharrik aski ezaguna delako, baina bai, beti ongi etortzen da. Bai, egonen behar du, dudarik gabe jende guztiak ezagutzen du, eta hor dastatu zutenak, naiz, kasu honetan ekarri dugu kehetu gabekoa, baina badakizue, gazta kehetuak ere oso garrantzia handia duela gure izan da benean, eta hor eramaten ginen zen gazta kehetua eta kehetu gabea, eta biak daude oso ongi onartuak eta hori prestigio eta izen on batekin, hori dudarik gabe. Zorte hon sasoi berri honekin ere, ez dakit gelditu den zerbait nabarmendu beharrekoa? Ez, bakarrik entzule eta ikusle guzia animatu gure inguruko gaztak dastatu, erosi eta horrela lagunduko diogu hor mendian, urte guztian mendian dabilen jende horiei. Eta berriz ere esan, hemendik kanpo joan behar delarik, hemengo gauzik bereziena eta hobeki baloratuena gazta bat dela. Hori dudarik gabe, Bai. Hor gelditzen da, eta gainera nik esan dezaket oso ona dagoela. Bai, hau ezelakoa eraman daiteke nora nahi. Bai. Bai, eta gainera dago hain garbia, hainen ongi prestatua gaztau, honek iraungo du, hilabete bat, 2, 3, 5, 6, eta datorren urtean gaztau ongi mantentzen badugu, egongo da zoragarri. Bai. Horrekin geldituko gara. Bai, orduan, bihar dana ongi ateratzen zaigun. Bai, segurazki baiet. Urrengo arte. Inalakin goditugu. Bai. Bai, ederki. Venga. Aio. Agur, bihar arte. Bai.